Baso zute bat ikusten baduzu, bete itzazu Nafarroako suhiltzaileen zerbitzuaren aholku hauek zure burua babesteko. Sugarrak altuak badira eta kea trinkoa bada eta oso bizkor edatzen ari bada, aukera bakarra da berehala ihes egitea. Ihes egin haizearen kontrako noranzkoan, kea saihesteko. Eta jeitsi maldan bera eremu zabaletara, hala nola, bideetara, errepideetara edo jada erreta dauden eremuetara. Ez joan landaredi trinkoko gunetara erre daitezkelako. Kea trinkoa bada, estali ahoa eta sudurra arropa etzearekin, errekuntzak sortzen dituen partikula toxikoak iragazteko. Deitu 112ra larrialdi zerbitzuei egoeraren berri emateko. Egon lasai une oro. Bete larrialdi zerbitzuen jarraibideak. Prestatu zaitez aldez aurretik argi izateko nola jokatu behar duzun. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.